Gasteizko zigor arloko lehen epaitegiak absolbitu egin ditu Askabide klinikaren aurrean protesta eginiko 21 antiabortistak. Fiskaltzak eta akusazioak 5 hilabeteko kartzela zigorra eskatu zuten haientzat eta azkenek 20.000 euroko kalte ordainak ere bai. Hala ere, epaileak antiabortistek ez zutela inor jazarri ebatzi du eta klinikaren aurrean errezatu soilik egin zutela, gehienez aldi bakoitzeko 5 pertsona bertaratuta. Gainera, beti ere 15 eta 30 metro bitarteko distantziara mantendu zirela ere baieztatu du magistratuak eta ez zirela inoiz bortizkeria zaritu. Azaroaren 17ko epaiketa saioan ordea, hainbat emakumeek hiltzaile eta antzerako esaerak entzun behar izan zituztela deitoratu zuten. Bilboko udaltzain batek bikotekide ohia kontrolatu eta jazarri izana salatu du Itaiak. Emakumearen autoan GPS-a ezarri eta jazarpena egin izana leporatu diote eta horren ondorioz, pasaden astean, bikotekide ohiarengandik urruntzeko agindu zioten auzitegiek, baita harekin hitz egitea debekatu eta 60 egunez gizarte lanak egitera zigortu ere. Bai Bilboko udalak eta baita alderdi politikoek ere egoera honen inguruan isilik mantendu izana deitoratu du antolakunde feministak, ez baitute ez erasoa gaitzetsi, ez da erasotzailea zerbitzutik kentzeko neurririk hartu ere. Pasaden ostegunean Espainiako poliziak Donostiako Martuten auzoan kokaturiko Agustindarren institutu zaharrean bizitzen zebiltzan pertsonak desalojatu ostean, haietako 58 sirena udala aterpean ostatu eman dietela jakinarazi du astearte honetan Jon Insausti alkateak. Pasaden astera arte Agustindarren eraikinean 100 pertsonatik gora lo egiten zuten eta haietako 82 identifikatu zituen abenduaren 4an poliziak. Haietatik 58 hartatu ditu udalak hiriko baliabideekin, eta beste batzuk ez dutela gizarte zerbitzuen ibilbidean sartu nahi izan baieztatu du alkateak udal gobernuaren osteko prentsaurrekoan, ez baitute administrazioarekin zerikusirik izan nahi Insaustiren arabera. Kalean bizi diren pertsonekin lan egiten duten elkarteek gogor salatu zuten desalojo prozedura. Gabon guztioi eta ongi etorri abenduaren 9 albistegira. Eusko Legebiltzarrean oposizioko alderdien zuzenketak atzera bota ondoren, aurrera egin du 2026ko aurrekontuen proiektuak. EH Bilduk, Alderdi Popularrak, Sumarrek eta Voxek egindako proposamenek ez dute onarpenik jaso. Astearte honetan 2026ko aurrekontu proiektuari jarritako zuzenketak eztabaidatzeko osoko bilkura egin dute Eusko Legebiltzarrean. EH Bilduk, Alderdi Popularrak, Sumarrek eta Voxek zuzenketak aurkeztu dituzte. Hala ere, Jaurlaritzak atzera bota ditu. Gauzak horrela, aurrekontuak abenduaren 23an behin betiko onartuko dituzte, EAJ eta PSEren gehiengoarekin. Noel Danju, Ogasun eta Finantza Sailburuak oposizioko alderdei egotzi die akordioa lortzeko benetako borondaterik jarri ez izana. Hala ere, azaldu duenez, prest daude EH Bilduk, Alderdi Popularrak, Sumarrek eta Voxek aurkeztu dituzten ekarpenak gehitzeko. Dena dela, badirudi hasieratik oposizioko 3 alderdiek aurrekontu proiektu hau ez babestea erabakita zutela. Zilegi da, baina ez dugu ulertzen. Kasu batzuetan, zuzenketek ez dute testua hobetzea edo konponbideak ematea bilatzen. Aldez aurretik diseinatutako estrategia politikoak jarraitza baizik. Ildo horretan, sailburuak 2026ko aurrekontu proiektuaren garrantzia nabarmendu du, proposamen errealista eta koherentea dela esanez. Era berean, ziurtatu du Euskal Autonomia Erkidego indartsuagoa, bidezkoagoa eta etorkizunerako prestatuagoa eraikitzeko tresna direla. Zehazki 17.313 milioi euroko aurrekontua aurkeztu du Jaurlaritzak. Zerbitzu publikoak indartu, herritarren kezkak erantzun eta eraldaketa berriei bultzada emateko helburuarekin. Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuaren esanetan, aurkeztutako zenbatekoa 2025koa baino 4,1% handiagoa da, eta batez ere etxe bizitzaren arloan eman da hazkundea. Ernaik agerraldia egin du astearte honetan Bilbon, azken egunetako polemikari erantzuteko asmoz. Bertan izan da Xabi Alo. 100 gazte bildu ditu Ernai Gazte Antolakundeak Bilbon egin duen agerraldian, eta besteak beste, azken asteetako gertakariak eta euskal gazteriaren kriminalizazioa salatu ditu, eta azken asteetan eginiko ekintzak Euskal Herriaren ukapena salatu eta independentziaren aldarrikapena eztabaida publikoan
jartzeko helburu zutela adierazi dute. Ernaik agerraldia egin du eguerdian Bilbon azken asteetako gertakariak eta euskal gazteriaren kriminalizazioa salatzeko. Era berean nabarmendu dute herri gisa ukatuak eta belaunaldi moduan muturreko egoera baten aurrean daudela. Testuinguru honetan ez lerratzea da. Duela hilabete gutxi Imanol Pradales EAEko lehendakariak garai ilun gisa izendatutako garaiotan ez dago erdibideko posizio posiblerik. Bi aukera besterik ez daude. Eskuin muturraren erasoaldira batu edota egoeraren jabe egin, arduraz jokatu eta urrats bat aurrera egitea. Horiek horrela azken egunotan Ernaik iniziatiba politikoa hartu duela esan dute eta Euskal Herriaren ukapena eta zapalkuntza salatu eta independentziaren aldarrikapena eztabaida publikoan kokatu du. Ekimen horiek bizi dugun egoera salatzea zuten helburu. Baita, zenbait ikurrek ordezkatzen duten proiektu atzerakoia salatzea ere. Ordea, batzuek bizi dugun egoeraren larritasunean fokua jarri baino, protesta batzuen izaeran kokatu dute eztabaida. Ekimen horien helburua erabat desitxuratuz. Horren aurrean argi esan dute ez direla euren jokoan sartuko. Gazte independentistak ez gara inongo provokaziotan eta kriminalizazio kanpainetan eroriko. Are, ez diegu sekula faxista Espainiarrei mesederik txikiena ere egingo. Eta hildo horretan Ernaik euskal gazteriari borrokan jarraitzeko deia luzatu nahi izan dio. Guardetxearen aferaren harira epaitegira eraman dituzten 6 gazteek deklaratzeari uko egin diote. Maiatzeko udalbatzarrean izandako istiluen harira deitu dituzte gazteak deklaratzera eta espetxe zigor eskaerak aurre ikusten dituzte. Elkartasuna adierazteko asmoz, zenbait gazte justizia jauregiaren aurrean elkarretaratu dira okupazioaren kriminalizazioaren aurrean gaztetxeak aurrera lelopean. Donostiako Alde Zaharreko Gazte Asanbladako 6 gazte deklaratzera deituta zeuden gaur. Maiatzean udaletxeko pleno aretoan izan ziren liskarrengatik. Bien bitartean elkartasuna adierazteko kontzentrazioa egin dute epaitegiaren aurrean. Gertaera ulertzeko maiatzera egin behar dugu salto. Maiatzaren batean Urguleko guardetxea okupatu zuten eta Alde Zaharreko gaztetxea ireki. Donostiako udalak baina eraikina usteko salaketa aurkeztu zuen. Horren aurrean maiatzaren 29an 10 gazte Donostiako udal plenora joan ziren udal gobernuari berriro ere bilera eskaera bat egiteko eta guardetxearen esleipen baldintzak adosteko eskaera egiteko. Aurretik ere hainbat bilera eskaera egin omen zituzten, baina ez zuten inolako erantzunik jaso. Udaltzaingoa ordea gazte haiei oldartu zitzaien. Gu besterik gabe udal plenora bertaratu ginen bilera bat eskatzeko Donostiako udal gobernuari 6 urte utzik egondan guardetxe eraikinaren esleipen bat, eta horren harira horren inguruan hitz egiteko bilera bat, eta udalaren erantzuna izan zen, udaltzaingoa gure kontra botatzea eta gudanok bertatik indarrez kanporatzea. Plenoan sortu zen istiluen ondorioz, 6 gazte epaitegietan deklaratzera deitu dituzte, desordena publikoak eta autoritateare atentatua eragitea egotzita. Dena den deklaratzeari uko egin diote. Horren honetan uko egin diote eta beraz fiskaltzak egingo duen zigor eskaeraren zai gaude. Gazte asanbladatik aurreratu dute litekena dela lesioak ere sartu nahi izatea eta beraz espetxe zigor eskaerak espero dituzte. Testuinguru horretan epaitegien aurrean elkartu dira 6 gaztei babesa adierazteko eta argi utzi nahi izan dute onartezintza jotzen dutela okupazio eta gaztetxeak kriminalizatzea. Ukin dugun gauza bakarra izan da, 6 urtez utxik egondan espazio bat auzolanean berreraiki eta bizi berritu, eta hori delitua baldin bada, bazer esanik ez 6 urtez eraikin publiko bat utxik eukitzea zen. Era berean diote aspaldiko aldarrikapena dela Alde Zaharreko gazteek kudeaturiko espazio autogestionatu baten beharra, baina une honetan gaztetxea martxan dagoela, eta udalari argi adierazi nahi diotela ez duela haien jarduna mehatxu isun epaiketa eta espetxe zigorrekin geldituko. Oporrak bakean ekimen solidarioak 2026ko kanpaina martxan jarri du. Euskal familiek urtarrilaren 15 arte izango dute izena emateko.
Ekimenetik erantzukizun kolektiboa eskatzen dute eta parte hartzera animatu dituzte herritarrak. Martxan da Oporrak Bakeanen kanpaina solidarioa. Oporrak Bakean ekimen solidarioak erantzukizun kolektiboa sustatzeko asmotan kanpaina berri bat abiaraziko du gaurtik astearte honetatik aurrera urtarrilak 15 arte. Plataformak euskal familiei 2026ko udako porretan haur saharar bat hartzeko gonbita luzatu die. 1975ean Mendebaldeko Sahara okupatu zuten eta ordutik ona ia 200.000 lagun Argeliako lurraldean kokatzen den Tinduf kanpamendura joatera behartuak izan dira. Mendebaldeko Saharak jasan duen ezegonkortasun soziopolitikotik hasita eta hainbat urte pairatzen ari den gerra ezagustarazteko Fronte Polisarioaren ordezkaritzak eta Euskal Fondoak bat egin zuten 2009 urtean haur errefuxiatuak babesteko eta haien eskubideen alde borrokatzeko. Ordutik ona, milaka haur etorri izan dira uda pasatzera, Tindufeko kanpamenduetako udaren baldintzetatik aldentzeko, oinarrizko osasun azterketak egiteko eta beste errealitate bat ezagutzeko. Horrez gain, herri sahararra eta euskaldunaren elkarkidetza da helburu nagusietako bat. Euskal familiek urtarrilak 15 arte izango dute izena emateko epea programa solidarioan. Plataformak eskatzen dituen baldintzen artean, denbora, espazioa eta gogoa izatea daude. Izena eman ostean, formazioak eta topaketak antolatuko dituzte zalantzak argitzeko asmotan. Durangoko azoka astelehen honetan eman dio itxiera 60. edizioari. Milaka herritarren bisita jaso ostean, antolatzaileek aurtengo arrakasta ospatu dute. Durangoko azokak ateak itxi ditu 4 egun arrakastatsuren ondoren. Euskal kultura ospatzeko asmoz, milaka eta milaka bisitarik azoka kulturaren jaialdi bilakatu dute. Siadeko ikerketa etxeak egindako ikerketaren arabera, Gakoetako bada bisitari gehienak 2 baino gehiagotan etortzen direla urtez urte errepikatzen baitute. Badakigu gehienak behin baino sarriago etortzen direla, bisitari fidelak ditugula eta urtero gehitzen zaigula norbait gehiago eta hori izan da aurtengo arrakastaren Gakoetako bat. Hain justu bisitarien 78% urtetik beherakoak dira. Eta horrek esan nahi du gazteentzako ere badela azoka hau, gazteak ere etorri egiten direla, eta adin eta gustu guztietarako azoka bat daukagula momentu honetan. Azokari dagokionez ez da Landako guneko erakustazoka bakarrik. Gunetan ere hainbat eskaintza izan dituzte. Baieztatu dezakegula Durangoko azokak euskal kultura sustatzen duela, auspotzen duela, ikusgarri egiten duela, ez Durangoko azokako 4-5 egunetan bakarrik, baize hurrengo aste eta hilabetetan ere bai. Euskal kulturaren plazari unibertso infinitu honi datorren urtera arte esateko ordua iritsi zaigu. Kulturaren jaialdiak ateak itxi ditu. Datorren urtean abenduaren 4-tik 8 ospatuko da. Bitartean Euskal Herriko kulturzale guztiei dei egin diete urte osoan jo dezaten euskal kulturara, ez dietelako huts egingo. Mesedez bisitari, irten azokatik, pasilloak libre behar ditugu askar batzeko, etxera joan nahi dugu eta, eskerrik asko. Gaurkoan, alboko esklerosi amiotrofikoa izango dugu hizpide. AEA edo gaztelerazko siglengatik ezagunagoa dena, ELA. Gaixotasunaren nondik norakoei, baliabide publikoei edo eta erakunde publikoen erantzukizunari buruz arituko gara hizketan besteak beste. Eta horretarako, 11ko platora gonbidatu dugu, Beñat Larrinaga, Adela elkarteko kidea. Arratsaldeon, mila esker gonbidapena horren hartu izan gatik. Arratsaldeon. Hasteko konta eguzu zer den Adela elkartea? Bueno, Adela elkartea da bereziki ELA, AEA, gaixoentzako edo gaixoi laguntzeko eta haien familiei laguntza emateko elkarte bat. Egiten dutena da hori laguntza printzipioz laguntza psikologikoa eta laguntza materiala egoera honetan, gaixotasun honetan aurkitzen garen nahi dugun, voluntarioki parte hartzen dugun gaixoentzat. Hori da. Eta ze ekintza mota egiten dituzu elkartearen barne? Bueno,
bi arlo beriztuko nituzke. Alde batetik da gaixoi eta familiei laguntza, apoioa. Diagnostikoa jasotzen duzunean, nahiko galduta topatzen zara, eta hau da gaixotasun larria, sendabiderik ez duena, eta orduan bizitza nolabait jausten zaizu, antolatuta daukasun bizitza. Orduan, Adelak egoera horretan lehenengo eta behin soporte ematen du psikologikoa, esperientzia dun jendearekin hitz egiten duzu, hitz egin alduzu alde batetik, bai gaixotasunatik hurbil daudelako eta laboralki esan edot, eta beste aldetik kontaktuan egon zaitezkelako bebai beste gaixoekin, eta zure esperientziak eta zure sentimenak partekatu ditzakezu. Hori alde batetik, edo beste aldetik, Adelak zenbait ekintza antolatzen ditu urtean zehar, alde batetik gaixotasuna ezagutzera emateko, horrekin batera ikerketa lanak estimulatzeko, eta azkenik diru laguntzak lortzeko afektatuak garenoi, diru laguntza horiekin zenbait zerbitzu jaso ahal izateko. Goazen hasteko jendea pixka bat kokatzera, agian zertzelada batzuk badakizkigu, baina zer nolako gaixotasun mota da alboko esklerosia amiotrofikoa eta zer nolako sintomak ditu adibidez? Bueno, alboko esklerosia amiotrofikoa berez, ni ez naiz medikua eta ez naiz oso aditua, baina da motoneuronaren gaixotasun bat. Motoneurona da neuronak mugimenduaz arduratzen direnak. Mugimendua agintzen dutenak. Neurona horiek uzten dute agindua bidaltzen, eta horren eraginez muskuloak hasten dira gero eta lan gutxiago egiten, aginteak heltzen ezaielako, eta orduan alde batetik indarra eta masa muskularra bera galtzen duzu, eta beste aldetik mugimenduen rangoa, artikulazioen rangoa, eta horiek galtzen duzu bebai. Orduan, horrek azkenean eramaten zaitu paralisi batetara. Hori gerta daiteke, kasuz kasu, gerta daiteke besoetan, alboko aldeetan, bai besoak, gerta daitezke bebai hanketan, baina bebai sistema zentralako zenbait lanetan, hitz egiterakoan, arnazterakoan eta lizeriketa egiterakoan. Hori pertsonen arabera eta gaixotasunaren arabera. Eta zifrei dagokienez, ez dakit badituzun zifrak emateko, bai Bizkaia mailan edo EAE mailan zenbat pertsona dauden diagnostikatuta, edo zenbat diagnostikatzen diren urtero, badago hor zifra? Bai, zerbait badago, nik behintzat ez dauzkat datuak zehatz mehatz, baina esan genezake adibidez Bizkaian 180 gaixo inguru dauzela, erkidego autonomoan 300 bat, eta uste dut estatu mailan 4.000-5.000 inguru. Bai, hori da. Berez gaixotasunak, niretzat importantea da aipatzea momentu honetan, gaixotasun honek ez dekola sendabiderik. Hau da, ospitaletan edo osakidetzan ematen dutena dira paliatiboak. Hau da, nola hobetu eta nola luzatu zure bizitza esperantza. Baina beriz tratamendurik ez da existitzen.
Eta badago gaixotasuna duzuen profilik, hau da, zein adintartetan azaltzen den gehien, edo gizonezkoi emakumezkoi baina gehiago eragiten dizuen edo alderantziz? Gitxi, ez dago berez gaixotasun arraroa da, ez dago ikerketa askorik eta datu gehiago asko ez dago bez. Baina esan daiteke bataz beste afektatu gehienak daude 55 eta 5 urte tartean, eta agian erdia baino zerbait gehiago gizonezkoak dira, baina ez dakit hori oso esanguratsua da. Eta nolakoa da sintomak sumatzen hasten zarenetik diagnostikoa ematen dizuten, jasotzen duzun horretarako prozesu hori, nolako izan zen zure adibidez? Bueno, diagnostiko bidea oso erabat aldatu da azkenengo urteetan. Gaixotasuna nahiko ez da berria, baina duela gitxi hasi da honetan ikertzen. Orduan, ni heldu naizen honetara, nire diagnostikoa oso arina izan zen, ni nengoen mendian, egun batetan kirolaria izan naiz, bizitza osoan, mendia, txirrindula, eskia, eta mendian nengoen, mendi gogor bat igo ostean, gero jeizterakoan, urrats bat eman nuen, eta hanka indarra galdu zuen, eta jauzi nintzen seko, jauzi nintzen lurrera, bueno, ez dakit zelako gauza arraroa, zelako gauza berezia, baina egun horretan 5 aldiz gertatu zitzaidan. 5 aldiz jauzi nintzela lurrera seko. Handik hilabete batera edolan, txirrindularekin nenbilen trabesia bat egiten, Europatik, eta antzeko gauza gertatu zitzaidan, joan nintzen hanka lurra ipintzera, gurutze batetan, eta orduan indarra joan zitzaidan, eta jauzi nintzen bizikleta eta dana, alforjak, hor lurrera. Altzatu nintzen, jarraitu nuen, medikuarekin egin nuen, komentatu nion zer gertatu zan, eta esan zidan, bera, zerbait preokupantea ikusi omen zuen, eta esan zidan, medikuarekin telefonozko zita bat izan zen, eta esan zidan bitu jarriko zaitut kontaktuan ospitaleko neurologarekin. Ni garai horretan bizi nintzen tokiaren arabera, Urdulizeko ospitala zegokidan. Eta nik pentsatu nuen orain espezialista batekin hau izango da hilabeteko kontua. Handik aste betera deitu zidan, joan nintzen, jarri zizkidan froga nahikotxo, resonantzia magnetikoak eta beste gauza batzuk ez ezagunak niretzat, eta nik gauza bera pentsatu nuen, 3 resonantzia magnetika hau luzerako izango da, baina 10 egunetan eginda neukan. 10 egunetan eginda neukan, eta neurologak frogak ikusita edo emaitzak ikusita esan zidan, jarriko bidaliko zaitut Basurtoko ospitalera, hor daukat lankide bat, mediku kolega bat, horrek gehiago menperatzen du. Beraen gara joan nintzen, eta esan zidan blankoien botella letxe, txabal, froga gehiago ostean, dana deskartatu zen, eta ela neukala. Nirea izan zen 2 hilabeteko kontua. Nik badakit beste kasu batzutan, diagnostikoak oso luzeak izan direla. Imaginatzen dut olako diagnostiko bat eta gero bizitza aldatzen zaizula, aldatuko zaizula izugarri. Hombre, aldatzen du. Hasieran ez zara konturatzen, zenbat aldatuko duen, badakizu alde batetik gure gaixotasun honetan bizitza esperantza estadistikoki dago kokatuta bizitza autonomoa 1 urte eta erdi,
handik 3 urte, 2 urte eta erdi, 3 urte, hau da, guztira 4-5 urteko bizitza esperantza. Hori da mazazo bat, hori da aldatzen dizu bizitza goitik bera. Gero, basoaz afinatzen, ez da? Basoaz ikasten, mendia gabe bizi daitekela, basoaz ikasten eskia gabe, lurra gabe bizi daitekela, bizikleta gabe bizi daitekela, eta bizitzen zara daukasunarekin, eta disfrutatzen duzu, baina gogorra da, oso. Nola kudeatzen da guzti hori psikologikoki ere? Txarto. Txarto. Gogorra da. Luto bat pasatu behar duzu, nik pasatu nuen, nire bikoteak, nire semea alabak pasatu zuten eta nire lagunek ere bai. Hortik aurrera, alduzuna egiten duzu, saietzen zara egiten, eta disfrutatzen, nire autokatu zitzaidan ja jubilatuta, osea que jarraitzen dut jubilatu bizitza egiten, baina, bizitza aldatzen duera bat, guk etxe bizitza aldatu izan dugu, eta ohiturak, noski. Aipatu dituzu familia eta senitartekoak, zen noski beraientzako ere aldaketa eta ajuste bat izango da guzti hau? Bai, aldaketa gogorra da. Claro, semeak badauka bizitza, bere kabuz, nire alabak bebai, baina, eta nire bikotea bebai, zen edut bikotea izan arren bakoitza badaukagu bizitza ez. Claro, honek eragina dauka, porque nik ja momentu honetan duela urte bat eta erdi izan nuela diagnostikoa, nik hasieran pentsatzen nuen, urte bat eta erdi autonomoa, eta gero urrengo egunean ja esara autonoma. Claro, nik prozesu honetan ikasi dut autonomia dala progresiboki galtzen duzun gauza bat, ez da? Egun batetan eskatu behar diozu laguntza bikoteari edo lagunari gauza bat egiteko, eta handik 2 hilabetetara eskatu behar zu laguntza ez gauza bat, baizik eta 3 dolago egitera. Hau da, autonomia galtzen zoaz progresiboki, baina etengabe. Elkarrizketari amaiera emateko ez dakit, jorratu ez dugun zerbait, esateke gelditu den zerbait gehiago gehitu nahi zenukeen? Ez zait bururatzen, nik bai eskertuko nuke edo errepikatuko nuke, administrazioek ez dakit nola esan, kontutan hartuz zein arintasuna, zein abiadurarekin afektatzen du gaixotasun honek, aldatu beharko zuten haien protokoloa guri arinago eta modu efektiboago batetan atenditzeko eta asetzeko beharrak. Hori bai gustatuko litzaike azpimarratzea. Eskaera horri bozgora gaio eman da, gaurkoan horrela itxiko dugu elkarrizketa, baina Larrinaga, mila esker Amaikara etortzeko tartea hartu izanagatik. Mila esker Amaika telebistari, hau azaltzeko aukera emateagatik, bai. Mila esker zori. Bueno. Gaurkoan, Loba Loisen koloreztatu abestearekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Baita txarrago ere, baina ederto atera zen, egun txarrak onartu ezen un amor eman, nire malkoen ostean hortzea darra ikusi arte, koloreztatu duzu nire mundu hau, ta kolorea zuen apolitxago ikusten da, koloreztatu duzu nire mundu hau, ta kolorea zuena. Marroiak zure begiak, larrozak nire mazaiak, laranja gure energia, gauritzazoa urdina da. Koloreztatu duzu nire mundu hau, ta
egon arren, aztelena izan da ere, ekaitza eman dute.